Gipuzkoa da mugakide bezala Euskal Herriko herrialdeak soilik dituen euskal lurralde bakarra. Hemen 8 bitxikeria gehiago. 726.000 biztanle inguru ditu eta hauen laurdena Donostia hiriburuan biltzen da. Hedaduraz, Oñati dugu Gipuzkoako herririk handiena 108 kilometro karratu ingururekin. Diferentzia nabarmenarekin, Bergara da bigarrena 76 kilometro karraturekin. Herri txikienaren azalera ordea, Goierri eskualdeko Arama herriarena ez da kilometro karratu eta erdira iristen. Aizkorriko mendilerroan dagoen Aketegi tontorra da Gipuzkoako punturik altuena 1551 metrorekin. Gipuzkoa izena, Ipuzkoa bezala jasoa 1025 urtean ageri da lehen aldiz Hueskako San Juan de la Peñako monasterioan aurkitutako dokumentu batean. Munduan, metro kuadroko Michelin izar gehien dituzten hirien artean, bigarrena da Donostia 16 izarrekin. Japoniako Kyoto hiria dauka aurretik. Gipuzkoan udalerri gehien dituen eskualdea Tolosaldea da, 28 guztira, Gipuzkoa osoan dauden 87 udalerrien ia herena. 2800 metro duen Zarauzko hondartza da Gipuzkoako luzeena, munduko surf zirkuituaren ohiko helmugetako bat.